adierazpen bateratu bat sinatuko dute. Eta gero denok elkarrekin aita adibera joango gara, han goiziko omenaldiekin. Ezer baino lehen aita adibera gure zain dauden horiek agurtu nahiko dituzkean, pantaia erralde batetik ikusten ari direlako, jarraitzen ari direlako, hemen udaletxeko areto honetan gertatzen den guztia. Besterik gabeatzeko, Elgoibarko alkatea Maialen Gurrutxaga dituzatu nahi dut. Ordezkariak, alkateak, momentu hau aprobetxatu egin gaurkoan Luzio Horreitia eta familiera jartzeko. Aparteko alkatea izan zen, eta gure herriari garapenean lan asko egin datua. Gaurko ekitaldian leku berezia izango zuen, Zebelak bai enpresan eta baita ere bai udaletxean lan asko egin zuen herri honen alde. Beraz, gogoan edukiko zaitzugu, pertsona eredugarria izan zela eta gogoan edukiko zaitzugu gaurko egun guztia nintzen. Gaur egun berezia da Elgoibarkoarentzat, Elgoibarko herrixantzat, 125 urte azkar esaten den zifra da, baina urte luziak. Dia, gure herriko lehen formazio profesionaleko urratsak eman zialoz. Gaur, hemen elkartu gara berriro ere, osoko bilkura areto hontan, orduan egin zuten bezalaxe egindako bidea aitortu eta aurrera begira jartzeko. Oraingoan, ezoiko osoko bilkura deituko dugu modu horretan, gaurkoan, zerrendako lehen puntua, Elgoibarko lanbide heziketaren 125. urteurreneko adierazpena onartzeko. Eta horrela etorkizunean ere horreta gelditzeko gaurko egunean egiten ari geran ariketa. En septiembre de 1899, el señor presidente dijo que según acuerdo de la sesión anterior había reunión del señor Muguerza, había celebrado una reunión con don Bernardo de Cenado, nombrado recientemente profesor de dibujo y convenido en que la duración del curso sea desde el 1 de octubre al 30 de junio. Para los varones que han cumplido 14 años, la clase será de 7 a 9 de la noche y para los menores que deseen adquirir estos estudios de 11 a 12 del mediodía. Y por último, manifiesta que el local dedicado a este objeto se eligió en la planta baja de la Escuela de Niños, que el 1 de octubre dará comienzo el curso. La corporación, por unanimidad, acordó prestar su conformidad a lo indicado por la presidencia. Hori, orain dela 125 urte irakurri zena, eta orain gaur sinatuko den adierazpena irakurriko dizuet. Elgoibarko lanbide heziketaren 125. urteurreneko adierazpena. 1989ko irailaren 18an Marrazki Akademia inauguratu zuen Elgoibarko udalak herriko bizilagunek eskatuta, artisau industriako langileak hobeto prestatzeko asmoz. Zuzendari moduan Bernardo de Zenado hasi zen. Urte batzuk beranduago, 1916an, Marrazki Akademian zena, arte eta lanbide eskola bihurtu zen udal korporazioak erabakita, berriro Bernardo de Zenadoren zuzendaritzapean. 1951 urtean, berrantolaketa batzordea eratu zen, biztanle eta industriako lan eskailari erantzuteko lanbide heziketako institutu bat sustatzeko. Hezkuntza Nazionaleko Ministerioak ofizialtasuna emateko beharrezkoak ziren pausoak eman ziren, Amadeo Azpitarte zuzendari zela. Ark, ikasketa plana, etorkizuneko eskolarako behin-behineko araudiak eta patronatu bat sortzea proposatu zuen. 1951ko abuztuan lanbide heziketako batzorde zentralak irizpena eman zuen eta eskolari lanbide orientazioa eta heziketa deitu zitzaion. 1958 urtean, Eulogio Estarta ikasketa eskola sortu zen 25 ikaslerekin, lantegiaren barrukorekin batean, ikasio Andoni zuzendari zela. 4 urte beranduago, 1962an eskolako ofizial mailako ikasketetarako baimena lortu zuen. 1964an, lanbide orientazioa eta heziketa eskolak eraikin berria inauguratu zuen gaur egun Mekako Ezenarro eraikina dagoen tokian, nahiz eta urte batzuk lehenago hasiak ziren klaseak bertan ematen. 10 urte beranduago, 1964an, Elgoibarko lanbide heziketako ikaslari nazionala izatera pasatu zen. 1975an, metala eta automobilaren mekanika eta elektrizitatea eskaintzari administratitza ditu zitzaion, Ana Etxeberria, señorita Anitaren eskutik. Horrela, lanbide heziketan ikasle emakumeen presentzia handitu zen. 1994an, eraikin handitu eta zenbakizko kontroleko makina zerbitzutako gela bat ere martxan jarri zen. 1996an, IMH-en proiektua diseinatzen hasi zen. 1999an, makina erraminta arloko heziketa teknikorako fundazioa eratu zen, makina erramintaren institutu esperimentala abian jartzeko. Eta
2011-2012 ikasturtean martxan jarri ziren diseinu, fabrikazio eta montaiko eskola Joserre Josizionari zela. 1997an makina erramintaren museoko fundazioa sortu zen aurreko urteetan IMH sustatutako proiektu horren ondorioz. 2001an, enpresetako eskaerak bultzatuta, berri bat erantzun eman nahian, gune berri baten beharra sortu zen, eta enpresa erakunden laguntzak mekaren erekin berria aldidetu zuen Amintxu industrialean. Bitarte horretan, lanbide heziketa bateratuaren legea bultzatuta, 2008-2009 ikasturtean meka lanbide eskola sortu zen ofizialki. 2016an, IMH enpresa eta erakundeen laguntzarekin eraikin eta instalazio berriak inauguratu zituen. Lanbide heziketako berrikuntza aplikatuaren eta ingenieritza dualaren eskolaren jarduera garatzen jarraitua izateko. Honen guztiaren ondorioz, lanbide heziketako 2 eskola ditugu gaur egun. CIFP Meka LHI eta CIFP IMH LHI, ikastetxe integratuak direnak. 2 eskola horietan, inguruko beharretara egokitzeko alenean, 6 familia desberdinetako ikasketak eskaintzen dira. Fabrikazio mekanikoa, instalatze eta mantentze lanak, garraio eta ibilgailuen mantentze lanak, osasuntza, administrazio eta kudeaketa, eta gizarte eta kultura zerbitzuak. Guztira, ikasturte bakoitzean, 1000 ikasle baino gehiago dihardute gure eskoletako ziklo eta espezializazioetan, eta 2000 gora lanerako prestakuntzan. Gaur, 2024ko irailaren 18an, 1889 urteko lehen akta jasotzenetik 125 urte pasa direnean, ibilbide honen guztiak Elgoibarren eta inguruan izan duen garrantzia eta eragina balioetsi nahi dugu. Hau guztia, ez zen posible izango ikasleen, irakasleen, langileen, zuzendarien, enpresen, udalaren, foru aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren, sindikatuen eta beste hainbat erakunderen aportaziorik gabe. Horregatik, hemen gara, kolektibo hauetako guztietako hainbat ordezkari, guztion esfortzua eta lana aitortu eta eskeratzeko. Ibilbide honek, gure nortasunean eta gizartean duen eragina aitortuz, orainean sendotu, eta inguruko beharreak entzunez, etorkizunera begira jartzen gara. Hau guztia eraiki eta bide emankorra luzatzeko asmoz. Behin irakurrita hori akta hori sinatzeko moduan zaudetea diazten. Adierazi, udal osoko bilkura honek hau batez onartzen duela adierazpen hau, eta horrein lehenua bukatu emango dugu. Lehenengo instituzioetako ordezkariak abiatuko dira, eta gero sartu zareten ordenaren kontra, denok elkarrekin joango gara elkarretera, beraz, jarraituko du. Gaurko ekitaldea, ikusten duzuen bezala, iragana, oraina eta etorkizuna hitz egiteko ekitaldea da. Iragana, atzera begirako eta egindako bidea aitortzeko. Oraina, eskertzeko eta balorean jartzeko. Eta etorkizuna, konpromisoak hartu eta elkarrekin aurrean dugu bidea markatzeko. Esan den bezala, Aitagirre kulturgunean elkartzen gera gaur.
Hala segitzen da gaur egun, sorkuntza sustatzeko gunea eta elkarlanaren gunea. Bere hastapenean ere horrelaxe izan zen. Iraganari begiratzen diogunean, Elgoibarko lehen lanbide heziketako ikastaldeak ditugu gogoan. Marrazketa eskolaren hastapena. Gure herriaren etorkizuna, irudikatzeko eta eraikitzeko gaitasuna izan zuten guzti haiek ditugu gogoan. Haiek izan zian lehen harria jarri zutenak. Eta horri esker, Elgoibar makina erramendaren hiriburu izatera iritsi. Errai txiki, baina ausart honen bihotzian beti egondalako ikasteko, berritzeko, ekiteko eta lanerako gure. Orainean, ikusten dugu orduan hartutako erabakiak nora eraman dituzten. Lanbide heziketak Elgoibarren, enpresen eta enplegu kualifikaturen sorrera sustatu ditu. Zalantzarik gabe. Gure ekonomia indartu ditu eta gure herriaren izena Euskadin eta mundu zabalean edatu. Gainera, Elgoibartarrok harrotasunez esan dezakegu gure gazteak bere ibilbidea bertan egin dezaketela. Ikasi dezaketela bertan eta kalitatezko enplegua izan dezaketela bertan. Modu horretan, herria, danon etxia hobetuz. Aurre egoteko moduko ibilbidea daukagu. Ezin ditugu ahaztu, bide luze honetan zehar parte aktibo izan behar eragile, enpresa, irakasle eta sortzailea. Gaur, enpresei eskerrak emateko eguna ere da. Mundu zabalean ezagunak dira. Zerbait berezgarria daukagula begibistakoa da. Eta horren oinarrian zerbait baldin badago, lankidetza elkarlana da. Josean Hartzek sortu eta ondoren, Mikel Aguak esatezuan abestira ekartzuan bezala, bakoitzak urraturik berean, danon artean geurea. Eta herri honetan, geure izaera hori oso presente eduki dugu urte luze guzti hauetan. Enpresak, hezkuntza zentro eta erakunden arteko lankidetza. Eta horri eutsi egin behar diogu etorkizunari. Aitortzeko eguna da. Aukera hau, aprobetxatu nahi den, ibilbide honetan, giltzarri izan dian bi pertsona eta erakundeoen baten lana aitortzen. Lehenik eta behin, gogoratu, marrazketa eskolako lehen zuzendaria izan zara. Gazte askorengan ikasketarako grina sortu zuena, eta horri esker gazte horiek Elgoibarko industriaren pertsona garrantzitsu izatera iritsi dira. Eskerrik asko gara. Bigarrenik, irakaslea gogoratu eta intzatetxi. Beraien dedikazio gabe, irakaskuntza gabe, implikaziorik gabe, gaur ez ginatake hemen egon. Omenaldi hau jasotzeko gurekin dago hemen Jesus Rementeria, lehen eskolartako irakaslea. Eskerrik asko zuen. Eta azkenik, lanbide eskola arte eta lanbide eskola eraldatzeko funtsezko pertsona bat gogoratu nahi dugu gaur. Berehala mekaritza ezagutzen hasi ginen. Elgoibarko ezagutzak nora jo behar zuen jakiteko ikuspegia izan zuen pertsona. Gure eskola profesionaleko lehen estatutuak onartu arte lan eta lan aritu zen pertsona. Gazte, 21 urterekin, zuzendaritza postua hartu eta eraldatzeko lidergoa izan zuen pertsona. Hemendik, lehen marrazketa eskola hartako eraikinaren oinean gaudela Amadeo Azpitartegi eta bere senidei gure aitortza egin nahi. Eskerrik asko zuen. Etorkizuna. Gaurko egunak eta ikasturte honetan zehar esango ditugun ekitaldiek etorkizunera begira jarri behar gaituzte. Oraindik asko daukagulako egiteko eta gure helburua argia da. Mundu aldakor honetan, trantsizio eta erronka guztien aurrean, Elgoibarrek formazioaren eta berrikuntzaren erreferente izaten jarraitu behar du. Guretzat, gazteen talentua gure etorkizuna da. Lehen mailan jarri behar dugu, eta hori babesten eta bultzaten jarraitu behar dugu. Guru apustu horretan, zalantzarik ez izan, Elgoibarko udala horre egongo dela, bide lagun izango garela eta konpromisoa hartuko ditu. Bukatzeko, zoriontzeko eguna ere bada. Elgoibarko herria zoriontzekoa. Lanbide heziketa zentroak zoriontzekoa, enpresak. Gure lanbide heziketa erreferentziazkoa izatera eraman duten pertsona guztiak zoriontzeko eguna. Jarrai dezagun elkarrekin lanean, orain arte bezalaxe pasioz eta bizioz. Elgoibarrek aurrera egiten jarrai dezan. Eskerrik asko. Arragoteko moduan eskaintza dugu, Elgoibarren daukagun eskaintzakin. Derrigorrezko hezkuntza, batxilergoa, ingeniaritza eta gaur hemen bildu gaituen lanbide heziketak. Eta lanerako prestakuntza eskaintza zabala dugularekin.
kalitateaz gain, kalitatezko prestakuntza eskaintzeko moduan daudela uste dugu. Hau guztia ezen posible izango enpresarekin eta erakundeekin egon den gertutasun elkartasun gabe. Eta noski, ezinbestekoak izan zarete inplikazio eta ilusioz lanbide heziketaren barruan lanean ari zareten guztia. Horregatik eskarrak emateko aukera hau ezin dugu galdu. Lehenengo, Edoarko lanbide heziketa 2025. urteurren honetan zorionak eta eskerrak omen duen. Berrena hartu esena hori, hasieran funtsezko izan zelako, amadera aitzitarte, Edoarko lanbide heziketa eraldaketa argia funtsatu zelarik, eta Jesus erreminteria eta irakaldoi guztiei. Hemen asko zaretela, zuen implikazioa ezinbesteko izan baila, dutugaren lekura egitzeko. Eskerrak eman nahi izkizuego baita ere, ibilbide honetan ondoan eman zareten guztiek. Hemen bildu zaretenei eta etorri ezin izan direnei. Lanbide heziketan, irakaskuntza eta zuzendaritza lanetan, eta bestelako arlo guztietan aritu izan zareten eta ari zareten guztiek. Udalari, jaurlaritzari, aldundiari, adinberri, osakidetza eta bestelako erakundei ibilbide honetan eman duten ezinbesteko babesa eta laguntza. Enpresa munduko ordezkariei. Beti ondoan, enpresekin batera, AFM, ADEGI, AIC, gurekin zaudete. Elgoibarren, lanbide heziketa, beti egon da lan mundura lotzen. Elkarlanen eta enpresa berriei, beharrei egokitu baina. Enpresa eta lanbide heziketa bikote bana ezina da, eta horrelantzean ere, horrela izan dadin lanean jarraituko dugu. Eta nola ez, ikasleei. Alde batetik, gure ikastetxeetara etortzeko aukera egiteagatik, zuek gabe gure lanak ez luke zentzurik izango. Bestetik, ikasketa prozesuan lortzen den harremanagatik, hobetzen lagundu eta berazten gaituelako, eta azkenik, lan mundura eta bestelako ibilbideetan jarraitu arren, gurekin erlazio eta konfiantza mantentzea da. Honek, elkarlan desordinak albideratzen ditu. 2025 urtetako ibilbidearen ondoren, etorkizune begira ere jartzen gaitu, eta erronka berriak argitzen ditu. Ikastetxearen aldetik, lehenengo ikastea bera erdigunean jartzen dugu. Pertsona zein ikasle moduan, bere beharretara egokituz. Ikaslearen ikasketa prozesua garatzeko orduan, kontuan hartu behar dugu, lan munduan murgiltzen garenean gaitasun teknikoaz gain ezinbestekoa direla zeharkako gaitasun. Badira urte asko erronka bidezko metodologiak erabiltzen ditugula. Gaitasun lan hauek lantzeko urteak direna, eta hauetan aurrera pausoak ematen jarraituko dugu. Ezin ahaztu ikasketa prozesuan ikastetxean egiteaz gain, enpresan ere egiten dutela. Orain, denboraldi luzeagoz. Eta horregatik eskerrek eman alde batetik eta elkarrenako eskara bat egin ere bai. Ikasleen prozesu honetan emaitza honenak lortzeko asmoz. Are gehiago, ikasketa prozesuan unibertsitatearekin zubiak eraiki ditu. Ikasleei aukera berek eskainiz. Unibertsitate, erakunde eta enpresa munduko ordezkarien laguntzaz. Hontaz gain, gure ikasle guztien ongizatea zaintza ere da gure helburuetako bat. Eta bide honetan, orientazioa, pertsonalizazioa eta arazo desberdinen detektazioa gero eta indar eta habilitate gehiago ematen zaizkie. Eta honi lotuta, pertsona zaurgarriek lanbide heziketan beraien ibilbide aukerak izan ditatzen lanean ere ari gara. Egun gizartean lantzen ari den hainbat erronka ere berekan hartu ditu. Berdintasunen bidean lanean jarraituko dugu. Ikasketa ibilbidea aukeratzeko orduan genero identitateak ez baldintzatzen. Eta etorkizunen buruz ari garenean jasangarritasuna ere gure erronkan parte izan behar da nahi eta nahi ez. Jakin badakigu, dato demografikoei erreparatuta, langile falta dugula, eta honen goera handitzea dela. Honek talento falta handia dakar, eta erronka handi bat daukagu hemen. Eta denon elkarlana ezinbesteko izango da honi irtenbideak bilatzeko. Eraldaketa digital eta teknologiko baten murgilduta ere bagaude. Eta honek langile profil berrian behar eskatzen. Honegatik lanean diadutenek gaitasun berriak lortu beharko dituzte, eta ikasketa prozesuan ere eraldaketa bat eskatzen du. Gure lanbide heziketa ikastetxeetatik prozesu honetan erronka handiak ditugu, dagoeneko badiak dugu formazio virtualean pausoak ematen,
eta lankidetzan jarraitu beharko dugu enpresa eta erakundeekin profil berri hauek definitzen eta hauentzako ikasketa ibilbideak egokitzen. Eta lankidetza sari garenean, ezin ahaztu gaur egun saretzeak eta aliantzak lantzeak duen garrantzia. Euskal Herri, Estatu, Europa zein nazioarte mailan. Erronka honetan, garrantzitsua izango da ikasleen zein irakasleen mugikortasuna bultzatzea, proiektua bilatzea eta bide berriak irekitzea. Erronka guzti hauei eta beste batzuei aurre egiteko, hemen zaudeten guztien laguntzea beharko dugu. Enpresetan egiten dugun egonaldietan ikaslea formatzeko, baliabideak lortzeko, berrikuntza aplikatuko proiektuak egiteko, azken finean, gure lanbide heziketa hobetzeko denon artean. Beraz, bukatzeko, berriz ere eskerrak eman, eta aurrera begira, elkarlanerako eskaintza luzatzen dut. Eskerrik asko. Eta hitzaldiekin amaitzeko, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburua ere gurekin daukagu, beraz, Pedrosa andrea, egin izan. Alkate instituzio, enpresa ordezkariok eta Elgoibarko herritarrok eta batik bat, gure ikastetxeetako ordezkariok eta irakasleak, gurasoak, sorionak, egunon eta sorionak guztioi. Eta sorionak lanbide heziketari, eta ere. Bueno, gure eskutik gauza asko etorriko dira. Hain entzun ditugu gure ordezkari, gure zuzendari hitzak, eta benetan da plazerra entzutea eta ikustea ze konbentzimenduz eta ze ondo kokatuta zaudeten zuen estrategia. Ibilbide luzea, Elgoibarreko 25 urte, ezagutzi. Duela 25 urte, gure herri hau oso bestelakoa zen. Garai berri bat piztu zen, hainbat eta hainbat mugimendu, abertzaletasunaren mugimendua, sozialismoaren mugimendua, horatara bat egon zen, baina ausartuko nintzateke esatera, 1889 garren urteko maiatzeko udal hauteskundeek aurreko baten hasiera suposatu zutela. Eta handik gutxira, lasterrera, Elgoibarreko udalak marrazki ardena sortu zuen. Lehen arazik egin dugu horren kronograma guztia, ezta? Ekimena, askotan gertatu goiden bezalaxe, herritarren nahi batetik sortu zen. Ikuspegi komunitario batetik. Inguruan sortzen ari zen industrian beharrei, erantzuteko akademia bat sortu zen orduan. Eta urtezko pasatu badira ere, horixe bera da Euskadiko lanbide heziketaren arrakastaren gakoa. Gure inguruari erantzun, gure ingurua entzun, eta behar izanei erantzun. Hori da gure bizioa. Hau da, enpresek behar duten eskulan eta kompetentziak geratzeko heziketa jasotzen duten gure ikasleek. Jaurlaritzaren ordezkari bezala, gaur hemen lehendakaria gura zan, baina justu aldi berean arrasaten dago beste egitaldi batean. Baina benetan diotzuen, pozgarria dela ikastetxeetako ordezkariak, enpresetakoak, hemen sortzaileak eta bultzatzaileak, eta inguruko lanbide heziketako arduradunak batera elkarrekin lankidetzan ikustea. Eta zuekin batera instituzioak, sindikatuak, enpresak, elkarteak ere egotea. Zelako ekosistema aberatza daukagu. Bidelagun izatea sekulako indarra duzuela erakusten du, eta interes komunaren mesedetan ari zaretela herrietan jotako. Ekosistema aberatza daukagu proiektu honetan. Hezkuntza, industria, udalak, herritarrak. Ostiralean bertan, eta duzuen moduan, eta hemen zuzendario badakite, Euskadiko lanbide heziketaren kurtso hasierako egitaldia izan genuen. Leioan izan zen, ostalaritza eskolan, eta bertan, lehendakariak berak azpimarratu zuen horixe. Euskadiko lanbide heziketako ikasleen enplegarritasun maila oso zuntzua da, handia da. Uneko 90%ra iristen dela. Gure enpresek eta industriek behar dituzten pertsonak prestatzen, jarraitzen edo jarraitu behar dugu. Gure herriko ekoizpen sarearen beharrei erantzuteko. Eta ekoizpen sare hori, ondo dakizuen bezalaxe, aldaketa teknologiko handietara egokitu behar izan da, arraitzek izan duen moduan, eta etorkizun hurbilean hala izaten jarraituko du. Lanbide heziketak funtsezko zeregina izango du
eraldaketa horretan. Etorkizunean sortuko diren erronketa horrean, ikaslei laguntzeko konpromisoa daukagu. Teknologia bai, Josemarik esan du, pertsona erdigunean, eta balioak ere bai. Ze hori da benetako hazia. Talentua, sormena, konpromisoa eta konfidantza. Horiek azpimarratuko dituzte, zaurre behiek. Eta horiek ematen duten profesional nahi ditugu. Hoy compartimos este aniversario con todos los presentes, representantes del tejido empresarial, industrial, educativo del entorno. Behar zaituztegu, bai? Zuen lana eta zuen ekarpena funtsezkoa da, baina hezkuntza sailetik gertu nahi zaituztegu. Eta hori da azpimarratu nahi dudan mezua, gertu egon behar dugu. Baina zuek zaiten motora, aldaketarako motora zuek zaiten. Herria, hezkuntzako erakundea eta enpresa. Momentu honetan, eta nik uste dut zuzendariak azpimarratu duela, ez? Gure lehentasunetan, formazio duala daukagu, ikasleak eta enpresen arteko elkarlana, gure ikasleak ara doiaz, ikastera, eta lan egitera diberian. Eta hori indartu egingo dugu, ikasturtenetatik aurrera. Baina nik esango nuke, helburu komuna, dala, etengabeko entzute aktibo horretan lan egitea. Behar berriak sortzen direlako urtero, alaitzik azpimarratu duen hori bat. Eta guretzat hori oso importantia da, zuzen, egin behar ditugun politika publiko guztiak, ondo egiteko. Egoibarriko lanbide heziketaren nortasunaren baitan dago, enpresen eta ikasketen arteko lotura. Eta esango duke arrakastaren muina aurkitzen jakin duzuela herri honetan, gizartearekin, enpresekin eta erakundeekin. Berrikuntza Bakina Armitaren Institutu Esperimental abian jarri zen dute, aipatu duzuelen gartan amaika urtean. Berdintasuna, hor ere ekimen zehatzak egon ziren bere garaian, emakumei zuzendutako ikastaroak antolatu ziren. Ekimen arrakastatua izan zen eta intzindaria izan dugu. Eta aukerak ekarri zetu garriarentzat. Amaitzera noia, zorionak, guztioi, jarraitu horrela, segi langile eta langabetuen akreditazioan, nazioarteko dimentsio eta aukerak ikaslei eskaintzen, berrikuntza proiektuetan eta hain garrantzitsua den, nik esan duke ekintzaletzan. Agian ez dugu aipatu, baina ekintzaletzak badauka garrantzia handia. Egun dago eta urteko bilbidearen ostean, etorkizunari adoretsu aurre egiteko gaitasuna eta kemena daukazuna. Eta ziur gaude, ziur nago, azteko aukerak baliatuko dituzuela hemendik aurrera, eta zuen nortasunari eta gure herriari estu lotuta egingo duzuela. Beraz, zorionak eta egun hona izan, urte hona izan dugu. Eskerrik asko. Honetan, esan bakarrik ez, zerbait fisikoa ere utzen nahi den, oroigarriak ere utzen nahi ditugu. Beraz, gure zuzendariei, ala Josemariki eskatu nahi getuna hurbiltzeko, hurbildu ona, gaur hemen zerbait erakusteko baldosa oroigarri bat, berehala ikusiko duguna. Txalo, Eta gero menez, badaukago ere beste detailetxo bat, beraz, alkate eta sailburu esartuko dizuet, hona etortzeko, hor daukagun beste bigarren oroigarri hori ere gizaratuko dugulako. Eta beste txalo.
hasiera emango diogu. Queremos homenajear a esas 3 personas que llevamos todo el día, toda la mañana mencionando. Les voy a pedir que vayan saliendo aquí. Bernardo Ezenarro, Jesús Rementería y también los oficiales de Amadeo y Ricardo Iglo, Juan Bertara Urbiltzen, orain zuen momentua delako zuek ere jasoko duzuelako omenaldia, Bernardo Ezenarro, nieto del primer director y ese pionero de toda esta historia de la formación profesional en el Goibar. Hay vuelta de mano igual, vuelta de mano. Jesús Rementería era uno de los profesores que trabajó tanto, ¿no? para llegar a donde estamos hoy en día. Eta Amadeo Azpitarteren serideak ere bai, que transformó esa escuela de artes en escuela profesional. Zuei opariak erroigarriak emateko gure instituzioetako ordezkariei ere eskatuko dieton etortzeko, alkate, sailburu eta zuzendariak, zatozte. Os explico lo que contienen esos pequeños detalles. Lorenzo Cabal, Jason Baconza, eta carpeta bat. Carpeta horretan, en esa carpeta tenemos la primera declaración de hace 125